Egunero, Bilboko aste nagusian hainbat ekitaldi egiten dira. Gaur, Komantxe konpartzak rokodroma muntatu du, eta ni ere umeok ezala, ausartu egin naiz gora igotzera. Nola okurritu zitzaizuen hau muntatzea? Jo, egia esan egun batetik bestera, zen nire ideia izan zen orokorrean konbantzetarren ideia. Eta aurreko urteetan ere egin dezu edo lehen aldia da? Aurreko urteetan ere egin da, bai. Eta beldurra eukitzen zuzuke nola txikiak oraino igotzen diren batzutan eta horrek ere errespeto bat ez? Beldurra haiengatik inozu? Bai. Bez, bat ere, segurtasun herriak erabiltzen ditugu egokiak eta ez dago inongo arazorik. Bale, eskerrik asko eta jarraitu honek, bale? Bale, animo. Zer modutzen da horra goraino igotzea? Pizka bat zaila, baina gero gustatzen da. Gainera, azokarekin laguntzen dizute. Eta ez daukazu beldurrik? Lehenengo bai, baina gero hartzen duzu marka eta batzuetan zaila da, baina... Eta ez dizu maten ez da, truko, horra goraino igotzea zu, lehen aitzen zera goraino igotzen, nola egin dezu? Badago truko txikiren bat edola? Fuertza hartzen hankarekin. Eta uzarte izatea, ez da? Bai. Atrebitzea. Bai. Bale, baina, ondo pasa azten nagusia, bale? Eskerrik asko. Lagunen arteko algarak ez da izango bakarra. Gaua aurrera kadoa, handitzen gure gogoa. Zeina gazten bidea, super bateko bazkidea izatea. Dantzan gaupa sound, reggae, aprobat music. Dantzan gaupa sound, reggae, gaupa. Dantzan gaupa sound, reggae, aprobat music. Zer modu sentitzen zera horra goraino igota? Oso ondo. Eta beldurrik ez daukazu? Bai. Bai, asko? Ez. Venga, eta orduan zen, berriz ausartuko zara gora igotzen? Bai. Bai. Eta ez uste gurasoek eta beldur izango direla zu igotzen bazara berriz goraino? Ez. Ez? Venga, ondo pasa, bale? Azten nagusia? Eta eskerrik asko gurekin igotatik. Ez horregatik.